hasi aurretik, uste altzen duten atletik ez bakarrik euren taldeari baita F-ligari ere. Bai, azkenean bakizu zer gertatzen da. Erne! Aldiz, Zutoinek. Garaipena pena da, ze azkenean liga honek galduko du, ez? Galduko ditu erra. Fiamma Benitez. Eskatzen ari dira, dio. Arrula, gero bigarren mantzita izan du. Baina azkenean badauka, ez? Atletico Madrid nik uste gaina jokoz kanpo bazara, baina azkenean ez du kitatu, beraz jarraitu egin behar dugu. Juliako oso ondo itxi dio tokia, azpirajunda. Hortxe arriskua bizia Rodríguezek eta Emma Ramirezek dute, sekulakoa bat egiten dutenean. Eta sekulakoa Demoraldi eman ditu hemen zubietan Madrid CF taldetik aberatsa duena eta pentsa datorren demoraldian maila berean aritzen bada, Erne jaurtiko eta Fiammak egin du, baloia kanpora gutxigatik. Paula Fernandezi uste. Urtean Europa eta zergatik ez urren urtetan. Ba, bueno. Kampo. Azkentekin behar bada, ez dakit duen, azkenean artiko esatera. Agindu epaileak, nola ez bada. Hemen Menaiok motzean. Itaineri. Talde aldatu ingo dala datorren urtean eta jokalari hauek jokatzea zaparte beste zehoz egin. Erne. Zilia eta hortxe. Zatu egiten goa. Zola bezalako jokalari bat, atezain handia, oso ondo neurtzen duela. Hortikan. Realak naiz eta guainik ikutu esan. Zutan ez dira inonak gauzak aldatu egiten direlako asko. Erne Amaiurrek aukera zuen, argi dago falta egin diola, atezainak Julia Bla, baina jokoz kanpo. Azkenean gola izan da, Zina Jensenek arrulak, baina jokaldia ez erezean utzi du hortxe jokaldia errepikatuta, oraintxe bertan Larraitz, hementxe. Hortxe. Nik argiagoa espero nun, ze bigarren ikutu horretan. Larraitz, Lucía Pardo, Lucía Marcos